Bueno, orain, gertu gutxe egingo, ez arkeologiaz, ez arkeometriaz, ez paleopatologiaz, ez kutsalaritzaz. Gutxe egingo dugu bizitzaz. Zergatik gertatu den historia tristea. Bueno, bain dela posturte, Eliseo eta Idoia jaztuta zeukaten, baina elkartu ginenean, urtarrilean, haiekin aber zer egin zitekeen, esan genien, ederra egin duzuen. Ederra egin duzuen, Euskal Filologiaren Pandoraren kutxa zabaldu duzuelako. Bizkat harrituta geratu ziren, ez? Guk esan genien bitu, guk egin ditugu jaigu biltzar edo, eta bai ikusi dugu, hemen historia asko daudela, historia asko eskutatu nahi dira, batez ere unibertsitatean, eta hemen dagoen debatea oso sakona dela. Hau ez dira grafito normal batzuk, latinez agertu izan balira, Eliseo eta Idoiako jarraituko lukete beste urtez, baina hemen agertutakoa, bueno, esan dakoa, Pandoraren kutxa zabaldu da, az gaitezen orduan. Bai, bueno, bi Martinek oso ondo laburtu du, hemen elkartu dira el hambre con las ganas de comer, biak letren fakultatea. Lehenengo arkeologian, egon da gogo argi bat, ordezteko lehenko ekipoa, haiek sartzeko. Joakim Basariasek aipatutakoa orzen, elburro de orzen, berriro gertatutakoa. Kitate desaziak emezientu dio. Eta Euskal Filologian ere oso argi egon da. Hor dago Michelinaren teoria, Michelina pena ziltzen, ezerbera kontesturik, berak sortu zuen, zera, bere teoria guztia, beste izkuntza erromantzen laguntza zazuen guztia, ze euskeraz, etzegoen testurik, Akitaniako hilarietatik, Done Miliagako glosetara nire, etzegoen ezerrez. Orduan, materialik gabe, ireiki behar izan zuen bere teoria. Eta, Iruña Belia zen lehenengo momentua, frogatzeko, teoria horrek baliokoa zen, ala ez zen. Eta hemen, ikusi dugunez momentuz, Michelinaren teoria, gehien bat, mantentzen dela, etorkizunean ikusiko dugu Iberieran sakontzen den eurrian zer gertatuko den, baina, bueno, Michelena aldatu behar dira biru gauza, eta bere diskipuloek ez daukate mailarik hori egiteko. Eta batez ere, Lakarrak argi ikusi zuen, bere aitzin euskararen teoria tikutara zihoala, eta horregatik gertatu da. Gero zantzu dugu betu. Bueno, hemen dago data argi bat, 2007 amaieran, asteburu batean, de repente, el correo, ostiralean Gorrotxategi bi horrialdeko elkarrizketa, urreko egunean Lakarra bi horrialdeko elkarrizketa, biek esaten faltsuak zirela. Geratu berriak flipatu. Osea, hori ezen, albizte bat, ezen komentario kasual bat, hori zen antolatutako kanpaina bat. Argitara. Orduan, Euskararen Jatorriak ideali zion idazki bat 2007ko abenduan aldundiari esan ez, bueno, hemen zerbait gertatzen da egin mesedez batzorde zientifiko bat gai hau argitzeko. Ez genuen erantzunik jaso, baina bai sortu zen batzordea, eta hirugarren biltzarra egin genuenean, Euskararen Jatorriak hirugarren biltzarran itxegin genuen Eliseorekin eta Eliseoak esan zigun. Sentitzen dut, nik ezin dut itxegin, gai hau izilpeko tasunean mantendu behar da, ezin dut itxegin. Orduan, interneten zeuden debatekin, interneten zeuden argazkikin osatu genuen ponentzia eta bizitatu genuen jardinientoa, eta, bueno, holan joan zen, bai? Gero, filtrazioak hasi ziren. Osa, batzorde bat baldin badago, lan bat egin behar duena. Eta filtrazio bat baldin badago, eta filtrazio horrek esaten badu. Bueno, el tema se va a decidir por la filología, porque está, más que por la arqueología. ¿Y la ocurre que no era el rime? O sea, hau da, gai arqueológico bat, eta erabatiko da izkuntzalaritik gai hau. Holan zioan filtrazioa. Baina ez bakari filtrazioa. Joakim Gorrotxategi, Euskaltzaindiak antolatutako Pirineoetako izkuntzen biltzarrean, nahiz eta Eliseo bezala ezin zuen itzegin, gaiari buruz, argi eta garbi, jende egun pertsonen aurrean, faltsuak zirela, eta bat, eta bat. Osa, automatikoki aldundiak, danora kurbat euki izan badu tipori, bat bota behar izan zuen batzordetik, eta ez pagatu horleko hori. Ze zuen bete, izilpeko tasun klausula, Eliseo gile, bete zuen bezala gurek. Ezin izuet ezer kontra.
Gero, egun fatidikoa alde, besteran bebai, beste filtrazioa. Faltzuak direla. Hau da, kampaina baten beste ikuspegi bat. Ze filtrazio, hiru filtrazio horiek bazeukaten helburu argi bat. Jendea prestatzea, faltzuak izan zitezela pentsa zezaten. Eta hemen dago, zoritzarez gertatutako gauzari fatidikoena. Batzordean, izagoen ganerazko pertsona bakarra, bueno, baten bat gehiago bebai, hil egin zitzaik. Eta lehen aipatu dudan ez dut errepikatu. Enrikeren posizioa zen hori. Iruña Beliaren etxea, zimentazioa lehenengo solairu, bigarren, bigarren, laugarrena, bazekin zeintzu zirea. Eta dituen batzordeak eraiki du, etxe bat teilatutik zimentazio gari. Aurra. Guk gai ikusita oso beldukuta genuen, eskatu nio Lorenari mesedez batzar bat, baina ez gintuen hartu. Orduan, ja, prentzan agertu zen, gaur erabakiko zela, orduan idatzen denion gutun bat Lorenari, egun horretan, 2019an goizeko behatzietan, idazkaria Karmeleri esan nion, Karmeli, irakurri ozun Lorenari. Mesedez ez erabaki, ez edez? Parece ser que no vais a apostar por la inquietud científica, por dar una oportunidad a la arqueología, por no plantear, como decía el filósofo griego, que lo único que sabemos es que no sabemos nada. Sería más adecuado decir que hay disparidad de criterios, que la arqueología basa en las dataciones realizadas por laboratorios de prestigio que hasta ahora nadie ha puesto en duda, por dura arte, esan zuten, la base de la datación batzuk eginda, han datado las ostracas de los años 200-300, es decir, que serían auténticas, pero los textos aparecidos no concuerdan con las teorías actualmente en vigor. Por tanto, que hay que seguir excavando, que hay que hacer más dataciones, y que hay que contrastar con más arqueólogos, y que hay que profundizar más a nivel lingüístico este tema. Y que dentro de dos años será un congreso, horregatik egin dugu hau, por fin, para estudiar ampliamente con nuevas pruebas y datos, con más aportaciones filológicas, y presentar todo lo encontrado e invitar investigadores y profesionales a aportar sus propuestas al respecto. Un stand-by, porque lo que tenemos en juego es demasiado importante para decidirlo ahora. Hori bidali genuen baina, ez zuen ezertarako balio izan. Orduan, urrengo egunean, azaren 20an, Lorena gehitu zigun joateko. Eskertu genion, klaro. Esan zigun, ezin izan daiz bat zartu zuekin, ba, bueno, erabaki arte, hau, ba, ezin nuen lako inorekin itzegin. Erakutsi zizigun txostenak, ezin egin zer eman. Hiru aldiz galdetu genion. Lorena, datazio gehiago egin dituzue? Ez, ezin da bat ere datatu. Argi eta garbi esan digute. Hain daude garbi piezak? Non, ez dago sedimenturik ez ezerrez. Ezin dira datatu. Argi eta garbi, lau pertsona joan ginen, euskaren jatorretik eta argi izan zigun hori. Atera ginen, pizka bat pentsatuz, igual, gezurrak zirela. Momento fatidiko. Baina gero, joe, esan zuen Luis Mark, elkarteko esan. Aizu, enteratu naz, Eliseo Gilek itxegingo duela, Langreiser, prentzorra emango duela, arratsaldean, esplikatzeko guztia. Segituan, pintxo bat hartu eta ara joan ginen. Eta Eliseo Gili entzun da gero, horabe flipatu gegen duela. Eliseok esan zuen hiru lau gauza. Oso harria eta ume, oso azkar izan barik ume batek ulertu zezakera. Esan zuen, arkeologoak ez dira etorri ona, zei urteko lana, ba, aztertzera. Arkeologoek ez digute bost pertsona egun gara taldeak, gero aldatu da baten bat, ez da inorekin etorri, ba, itxegin nahi dut honekin, bestearekin, errapatzen dudan baten bat, Ez da inorekin, gero, nik eskatu nituen datazioak egun pieza datatzea. Nik badak, konsientan nintzen, zanantzak zeuduela, egun pieza datatzea ez datu nuen. Eta ez esan zidat. Nik kata kontrolatuak egitea eskatu nuen, kolmenero aplikatu ditu. Eta, uko egin zidat. Orduan ja, bueno, oso argi zegoen. Orduan konturatu ginen denok, elkarri begira, jo, hau da, tipiko batzorde esan de, que montan pa enterran un tema, esperanza gire, con las escuchas telefónicas, da, típico, o sea, hau da, la comisión que se hace pa que no haga nada, Eta argi eta garbi, satana enkajatzen zuen, hori pude bat zen, oza, hau zen, enzerrona bat, baina argi eta garbi, baina filtrazioak, konturatu ginen, filtrazioak, pa, Lorena, que zazen un momento batean, no podía, teníamos que decir algo, porque se están haciendo filtraciones, eta gu pentsatzen, pues kanporatu batzordeko guztia, bolako jentearekin, no erasoaz, oza, ze konfiantza, maten diezu, oza, izinpeko tasunaz barra egiten dutena, publiko ki gainera, zertazan ikara,
oso larri da, oso larri. Ikusi genuen, bueno, hau, itxura txarra, baina txarrako dauka. Argi zegoen, o sea, argi guia, ni puti de filologia, ez arkeologia, ez ez ez. Baina una bizitzan gertatzen dena, Joaquín Basaria ze, que Roger Blaskoren programa oso argi zazuen. Ese es lo típico de, quítate de la silla que me siento yo. Argi zara, beste bari. Eta egin behar da, ez dakizu hori, begiratu hitzak, osea, begiratu ekintzak eta ez hitzak edo, haz lo que hace el cura y no lo que dice, Pues igual, guk, hau bien pentsatzen, a ber, segatik hauek, uko egin diote datazioak egiteari, uko egin diote kata kontrolatuak onartzeari, segatik ez dira, pasatu ez dute zer eskatu, bueno, gero oso gauza garantzitzu bat ere bai, azaldu zuen, esan zuen, ez dakit galdetu zizun batek, oi, lo de Descartes, honek esan zuen, Descartes, ikustut, mizkar jartzen duela, Eta kolaren hori, osagin moderno bat hori, eta esan zuen, eskola, eske Madariaga jauna, batzordean zegoen kimiko bakarra, ez daki, induzketa arkeologiko batean, eta pedatu egin behar direla, apuntuta gertzen direla, ostrakak, no tenia ni puta idea de lo que es una la arqueología, pero menos que todos vosotros. Y estaba en una comisión y cobró 2.500 euros. O sea, hori, bueno, en fin. Hori zegoen, es que oso importantea da, Batxodaren osaketa ezinbestekoa da ulertzea. Dan aziren letretakoak bi izan ezin. Legarda eta Madariaga. Legarda, esan zuen, keramikak baietz, erromatar garaikoak zirela. Beraz, hori zegoen zalantzarik azirak. Eta bigarrena zen Madariaga. Osa, hori da, imaginatu hilketa bat dagoela, Gasteizen, egon da olako bortxaketeta, osa, borroka eta dana, egon dira astarnak, atzazalenak, eta polizia taldea elkartzen da, bueno, vamos a investigar esto, a ver, txomi, alguien de ADN, no hace falta, está claro que eres el culpable, no hay que hacer pruebas de ADN, pues hemen berri, hau da, gai arkeologiko bat non, arkeometria, que esan aldigun, zer gertatzen den hemen, ezen inor behar, ipintzen dugu Madariaga, que nos saca que hay un componente moderno y punto. UPVN Maya. Bueno, orduan, sorionez, guia irurte genera matzan Euskararen jatorri bezala, bagenukan estruktura bat nola baita esateko, bagenuntuen aita batzuk, Felix Zubiaga, Bitor Kapanaga, eta ima jende, gauza askotan, batek zaten zuen, beste abe eta beste afer. Logikoa da, gauza zaila da Euskaren jatorrian armatzea. Eta beste gauza batzutan, bi igual gauza bera. Eta batzutan, iruk eta gauza bera, ostras, hori. Baina Euskara gutxi aldatu dela, horretan, eukiditugunak, horretan denok bat zentozen. Ez zin, ba, manoski, normala, itxura moderne bat, ez da aldatu Euskaraz. Oza, horretan, izlari guztiak ados zentozen, eta esan genuen, bueno, hau segurazki, importantea da, zeben, Iruña Beleia, ez dugu diskubrituko Euskaren jatorria, Felixek esan zuen, joe. Iruña Beleia Euskaren historia da, atzo eren dugun. Baina bai, jokoan zegoen Euskaren historia modu librekia ikertzea ala ez. Euskal filologia azkatzaile ireki zientifiko bat eukitzea egunen batean ala ez. Konturatu behar gara Euskal filologia Euskaren normalizazioaren tartxonak formatzen ditugula. Gero udaletxetan, enpresetan Euskara bultzatzen daudenak. Eta nola utxial ditugu oien formazioa pertsona guen eskuetan, hemen? Jokoan dos asko daude, ez dira bakarrik interes ekonomikoak ez. Hemen Euskaren etorkizuna, behar diren irakarletan eukitzea, ales eukitzea dago jokoan. Oso importantea da, oso importantea. Parkatu, saltatu dos asko. Bueno, egin genuen manifestu bat, Durango pasokan orkestu genuen, gero ezin izan da etorri hemen estitzu izan da gibazte izan bultzatzailea, eta, bueno, animatu zen zerarekin, eta egin zuten bi gai monografiko gaiarekin, eta horrek lagundu zuen izugarri Gasteizen gaia zabaltzen, gero bebai Ostrak Euskalduna, izugarri eskolan egin zuen, azia ziratik ja zara hon abian jarri zen, eta informazio guzti interneten ipintzen zuen, eta horrek eren kriston bultzat eman zion, abian jarri genuen mugimendua. Guk uste dugu, Elizok esan du, bere ustez txostenak, ez zeukaten buruan txostenak argitaratzean. Ez zeukaten, horra, egin zuten, pues, para llenar el expediente. Baina, kritikak egon ziren ez,
Ella bloga zegoen hor, manifestua, Geu Gasteiza aldizkaria, ikusi zuten zerbait egin behar zutela. Ta gure ustean, hau da, gure uste apala, baina apalagoa, Lorenak hasiera sinistu ziren hauei. Osea, pentsatzen zuen, gezurak zirela ostraka. Eta hau da, eman zuen agindua, bueno, niri konbentzitu badaute txosten horiek, ba, jendeari konbentzituko diote. Eta hau da, egin zuen Lorenak, ondo egin duen gauza bakarra historia honetan. Zer egin zuen interneten ipintzea material guztia. Horregatik ja, musu bat emango diogu behitza, deno ez? Gehiago nik ez, horregatik musu bat merezidu, ze horrek salbatu gintuen. Salbatu gintuen? Osa, deskartez ala mizka, pues, ez barako argazkirik, ze zuten erakutsi argazkia, prentzaurrean, oso listoak ziren. Ziren konturatu, metri la pata hasta el fondo. Baina, bueno, eskertu behar diogu bai, lakarrari. Ja, filtrazioak egiten, hainbeste egin da dututa zeudenez, esan behar da, publikatu baino lehen txostenak, modu ofizialean, 2009ko urtarrilean, agertu zela papateak miradiz interneten hiru txosten agertu ziren. Lakarrarena, Gorrotxategirena, eta beste baten, ez gogoratzen. Baten bate filtratu zituen. Pentsatzen du haiek izan zirela ere, zer den arrokeria, ez? Azkenean inbestatiz esaten duzu ona zarela, non amaieran sinisten duzu ona zarela. Jarri zituzten unen txostenak pentsatuz, ba, balioko zutela zozertarako. Eta batzu ja txosten horiekin hasi ziren ja, hemen, zalantzaz, bat zen Martin eta beste batzuk hasi ziren, hemen zer dago hemen, Eta, bueno, ja, karo, ba, Lorena bai ikusiko zen txosten badaude, pues, ba, mena, danak targazke guztia. Eta ikusi, eta aktak, batzordeko bost bileren aktak. Eta hori ikusi genuen, Eliseo Karrazoi zeukala, berak eskatu zituen datazioak, eskatu zituen data kontrolatuak, eta ezetz esan zion batzorde, adituen batzorde batek esan zion ezetz. Esan balien nire semeak amala urtekin dira, baina adituen batzorde bat ez ukatzea probak zure bizitza profesional eta dena jokoan daudenean, pues, elako jende mota daukagun, ba ikusten dugu. Aurra. Bueno, hemen, banan-banan esango ditut, Carmen Fernández, Emilio Illarregi, Edward Harris, Antonio Rodríguez Colmenero, Urrique Fris, Coen Van den Zirte, Mikel Alizu, Joaquín Basarías, Héctor Iglesias, Juan Martín Elespuru, Luis Silvo, Jean-Baptiste Orpustán, Rodrik Maintrank, Miguel Tolson, Antonio Arnet, eta gurekin ez dauden José Luis Álvarez Illarregi, eta txosten egiteko denborarik izan ezuen Enrique Kenner. Astirik ez zuen ez izan, ordaindu bezioten egin. Bereziki gurekin ez dauden, Kenner eta Txillarregi aipatu behar ditugu, osea, Kenner esan dugu, osea, nahiz eta olatu guztia, aber, zu, epaila bazina, si fueras juez, esker dakizu? Bai. Zuk imaginatu, deitzen dituzula testigoak, ez? Aber, datoz, lau testigo. Eta, lau horietatik, iruk, esaten dizute A, bai? Deitzen dituzu urrego astean, datoz lau testigo berriro, haizu, osatu behar dugu espedientea. Eta A esan duten iruk, esaten dizute B. Zu epaile bezala zer esango zenieke. A ber, gauza zerio da zari gara. Iruk txosten daude esaten dutena faltsuak direla. Zein txosten. Horietatik iruk, Gorrotxategi, Tiprez eta Jaguaz, hilabete badenago esan zuten egiazkoa zirela. Amelia Baldeonek esan zigun, bueno, baten-baten galdu zuen daua ez ere gekeren, ez dakit, Tiprez edo. Bueno, flipatuta grafitua grafiak ateratzen, kriston interesa, osea, pentsatzen bezu faltzua dira, paso egiten duzu, vamos. Material eskatzen mesedez, aber, aztertu nahi dut, hau, importantea da, osea, lehenengo aldundiak hiru pertsona horiek kan butxira zituen batzordetik. Ez da, fidagarria pertsona bat, esaten badizu A eta gero B. Osea, epaiketa batean, epaile batean, bueno, ez dakit kartzelara, baina, desde logo, ostiko bat emon eta kanpora atera segituan egin duen luke. Falso testimonio, edo bueno, igual antes tenia razón, ahora no tiene razón, o tienes antes o no tenia, y ahora sí, no sé, me estás montando un lío, o sea, no cuento contigo, vamos, y no te pago 2.400 euros. Hori gutxienez. Orduan, hori, bueno, nahizko naz, baina bueno. Ordan eskerra justizu, oi, hemen zaudete batzuk, etorri zareten iz eta ez zitzegin, ba etorri da Miguel Tonson, Urrique ere bai etorri da, Emilio Illarregik etorri nahi zuen, baina larrialdietan egon zen eta medikoak esan dio behar egoteko hiru egun, bestela ja bat zetorren ona,
eta aparketzatu zen ez odetela, ba, mi esker, zueri. Ze hau esalbatu dute, oza, epaileak, datazioak egin ditutu, okotaino zegoela bi, hauetaz. Txosten bat, gero, eba, beste txosten bat, gero, beste txosten bat. Epaileak, bueno, oie, ja, paradan, tal informes, me estoy volviendo loka. Baina, emeretzi txosten haui esker, argita garbi, bestela, daiz eta kalean mugidu, naiz eta interneten mugidu, datazioak ez ziren egon goren, Madrilen ez ziren egon goren, ostraka, argita garbi. Txosten haui esker. Gainera, argitu digute dana, konturatu gara, baditugula, kriston filologoak, Euskal Herria. Zorionu behar ditugu, Hector Iglesias kriston txostena egin du, baina kristona. Frantzia ardia ipini dut dantzan universitatea, baina argitu digu, hain bar gauza. Martinena esaten zuena, edoakit irakurri duzuen Martinen txostena. Esan diteke alako astakiri handiagorik, gure filologoek esaten dute maizuek, polititza, ba, akitaneatik, beharretik etorri zen gen Euskal Herritik, eta plomba. Ja, onaino heldu zela. Eta zuk esaten duzu, erromatarak zer egon zen, Akitanean bai eta hemen ez. Ze, klaro, hemen egon bat ziren, hemen goi entzuko horiete polititza, bebai, ez? Osa, ja, gauzak, babapitz, hausartzen dira lako gauzak ipintzen, edo genitiboarena irakurri zen duten. Esto es falso porque le falta el genitibo. Con las escuelas de primaria, pues, mañana mismo, el lunes, aparecerán en 10.000 escritos que falta la K, porque a los que no saben euskera se les olvida, y a los que sabemos también a veces, ¿no? Osa, lako gauzak non ipintzen, ez que txosten batean. Bueno, pasatu gara, sentitzen dut, txostenan daukazue erderaz eta euskeraz, daukazue kontatu nire genuen guztia, amaitzeko, bos arrazoi daudela hau gertatu izanagat, izateko, pasatu horrela daude. Bueno, orduan, argi dago, hemen egon da, bere ganatzen nahi izate bat, hau gertatu baino lehen, bilera bat kontatu zuen aldundiak epetu zera, zer egin iruña beleia, eta bila dizutuztenan konbidapenak esan zuen batek. Esan zuen diputat, batek bat esan zuen, oiez, aki falta Liceo Gil, no zaiz ekibokau, aki falta Liceo Gil, pues, parece que se nos ha olvidado. No se les había olvidado. Antes de pasar todo esto, fue eso. Aurrera? Gero, esan dut duguna, Joseba Lakarraren aintzin euskara teoria pikutara doa. Eta gu, bilera batzuetan gu jende askorekin egon gara gai honekin, Euskaltzen dia, egon gara ETS, egon gara udaletzean, bueno, eta hamar bilera egin duguz, alderdi politiko biekin, EA, PNV, bueno, eta esan diogitu, Joseba, guztiei ez, batzuei bakarri, baina baina ez esan dugu, Joseba Lakarra kriston meritoa dauta. Ogeta mar urteta, egon dira Euskal Filologian inbestirakasle, inol ez da usartu ezer egiten, ezer mitxelena gainditzen. Mitxelena, horretan mar apunteak ikutu barik, aldatu barik. Eta bakar izan da bakarra ausartu dena gainditzen. Eta horrelatik ja bakarrik hori meritoa dauka horrek. Bai, estatu batuetan, intentas hacer algo, si metes la pata, la gente te valora. Pero en este país, si intentas hacer algo y metes la pata, se le dedica toda la vida. Y eso no hay derecho, o sea, la cara meritua badauka, saiatu da. Gero oso txartu egin du, esan behar izan zuen, bueno, hanka txartu du, kitxo, aziko naz berriro. Aitortu hori eta ezen ezer bertatuko. Baina ez da, txartu eta ja izorratu dudana. Ordan ja, hanka txartu du ja, alegozia, premeditazion, besteak kanporatu, epaitegian txartu, txartu zela fregado batek, no hay mayor sabio que el que sabe rectificar al tiempo, ¿verdad? Gero badak izue dagoela teoria bat, non esaten duten Euskaldunak Nafarro eta Akitaniatik etorri zirela Bizkaira eta Arabara. Hemen ez gazto defendatzen Espainian asko eta pikutara dagoa, no? Gero EHUn Goirenearen anaia, lehengo rektoraren anaia zana, da ikusi dugu dibarekin zer egin duen. EHUn ukiru aldiz estatu diogu itxordua erretore jaunari, Iñaki Goirizelaiari, eta ez digu kasurik egin. Eta hau oso larria da, EHU usten du kampus bakoitzean, nahi duena egiten, bakoitza, bueno, eta ez da guinolako jarraipen ez pizka bat, oza, fakultate batek egiten duena, amen da EHU. Eta oso larria da, EHU dako, irudirako oso kalte handiekareko dio epeluzera honi, baina asko. Gure horra gatik, dan esan behar.
Gero amaitzeko ja, Euskal Txenia egon ginen, egun baten hor kanpoan ikusitu zuen txosten guztiak emberetzi hori, daztatu honen 200 €, imprimatzeko koloretan polito, ze egun baten antzazuek eman zinioten zede bat eta irakurri behar izuzkaten. Orduan, bueno, lasa, ikuk imprimatuko ditu, dirua zontzoberan daukagu eta hori txiste bada. Eta eraman genizkien txosten guztiak eta eskaira bat, aztertu, irakurri behintzat bizpainu, Etor Iglesias, Lestru, eta koen behintzat, datatu daitezken gauzak ikusteko, eta filologian, ba, konponduta daudela gauzak, gehien bat, ez? Egun berean, hor daukazuen, gutuna ibili ziguten. Ez dago astiri, baina, bueno, hau da gai arkeologikoa, eta badirudi ondo egiten ari didela. Esan genien, publikoki, egiten etzen den akatz historikoa, honekin, Txillardegi ez onartzen akademian igual-iguala. Baina Txillardegi da hoietako bat, hoietako txosten bat idatzi duena. Errore historiko berdina egiten ari zaren. Eskerrik asko.